Vale? Eta postmodernitate horren barruan neodadaismoa. Neok esan nahi du berria, beraz, dadaismo horren barrutik, hau da zera hori zentzukadari gabeko horren barruan mugitzen gara, bale? Hau, 20. mendeko 60ko hamarkada kokatzen dugu. Zein da beraie proposatzen duten berrikuntzarik importantena? Happening edo performance. Zer dira horiek? Zuzeneko ekintzak dira antzeslan modukoa, zera hori minutuak izan daitezke, motzak izan daitezke, eta zein da helburua provokatzea, bale? Ikuslea provokatzea, hurbiltzea, mugarik ez egotea, zera artista eta ikusleren arteko esi hori apurtzea, vale? Eta pentsaraztea, provokatzea eta bat. Behar izan ez gero, edo animatzen bazarete, hemen dituzue batzuk. Gaur egunean, bebai, zera hori horrein hitza happening de performance mantentzen dira, vale? Artista batek zerari impresionatu edo provokatu nahi duenean, erabiltzen den hitza hori da, happening de performance, eta garai honetatik dator. Bukatzen dugu zati txiki hau.